Bueno, oain hasiko era ikusten gure programako azkeneko gaia, transizioa, eta ikusten dezuenez, hor dauzkazue datak, 1975, 1982. Hau da, Franco hil zenez geroztik, lehenengo gobernu sozialista arte. Bitarte horretan, batez ere Suarezen gobernuak egon ziren, eta gobernu horien bitartean, basatu ginen sistema fascista batetik demokrazia batetara. Eta azpitituluan ikusten dezuen beste bi elementu ikasgai honetan aipatu behar ditugunak nahi eta nahi ez. Eta dira 1978ko konstituzioa eta 1979ko autonomia estatutua. Orduan, hemen ikusten dezue zeintzu diren atalak. Ikusiko ditugu hasierako aldaketak, hau da Franco hil bezain pronto gertatu zen, gero ikusiko dugu Suarezen gobernuak, gero ikusiko dugu apunte txiki baten sozialistak boterean, eta baita ikusiko dugu zer gertatu zen Euskal Herrian ezen. Hori ere sartzen da gure programan. Bueno, hasierako aldaketa horietan orduan, erregaren papera izan zen oso garrantzitsua. Badakizue, Frankok izendatu zuela jarraitzaile bezala, eta bere asmoa zen, bere garaian Calderón Blanco bere atzetik izanik, jarraitzea sistema frankistakin. Baino, bande batetik Calderón desagertu zelako, eta gero erregeak aukera izan zuenien, demokraziaren alde agertu zen. Denengo diskursoan, gorteen aurrean, ja Franco hil ondoren. Orduan, berak ez zituen aldatu nahi gauzak oso azkar, eta eskatu zion Arias Navarrori garai hartako gobernu burua zena, aldaketa batzuk egiten juteko. Arias Navarrok egin zituen, baino espero zen modukoa, gorte frankistek ez estatu egin zituzten, aldaketa horiek, orduan Ariasen papera oso zaila zen. Alde batetik erregeak esaten zion gauza bat, eta gorteek ez zioten usten aurrera egiten. Orduan, egoera hori ikusirik, berak erabaki zuen dimisioa aurkeztea, eta momentu horretan erregea libre zegoen beste pertsona bat aukeratzeko. Eta pertsona hori izan zen Adolfo Suárez. Mugimendoko kidea, idazkari izan dakoa, gaztea, horregatik jendeak ez zuen erlazionatzen bera gerrarekin, eta, bere izan zen, bere esku hartu zuena estatuaren aldaketa. Momentu batean gainera zeinean egoera ekonomikoa etzen batere ona. Orduan Suárez irizen da gobernura eta hasten dira lehenengo pausuak demokrazia erantz. Alde batetik kontatuko ditu bi kolaboratzaile oso garrantzitsuekin. Alde batetik daukagu Fernández Miranda, bere izan zen erakunde frankistak desmantelatzeko agindua jaso zuena, eta beste aldetikan Gutiérrez Mellado militarra bera, eta bere esku geratu zen armadaren berrikuntza eta armada frankista horren kontrola lortu zuen. Gero, arazo nagusiak izango dira momentu honetan, lege eta ordena, zen arazoak egongo dira, terroristak eta abar, eta beste aldetik berrekinturatzea ekonomia oso egoera kaskarrean zegoela. Beste parteidekin egingo dituzte hainbat aliantza, hori Moncloako paktuetan ikusiko dugu, eta, baina momentu honetako elementu kritikoa izan zen erreforma politikorako legea. Hori izan zen, demokraziarako bidea prestatuz, Suárezek sortutako ideia bat, eta referendum batean onartua izan zen, hori egin ondoren hauteskundeak egin behar ziren, eta hauteskunde libre egiteko partidu politikoak legalizatu behar ziren. Hasiera batean legalizatu zituzten denak, PCE izan ezik. Baino, gero, hauteskunde deialdia egina zegoela, eta jende guztia kanpainan sartuta zegoela, bapatean eta dekreto bidez, PCE baita lortu zuen legalizazioa eta aukera izan zuten hauteskundeetan aurkezteko. Orduan, horiek izango dira 1977koak, eta hor garaipena lortu zuen UCD, hau da, Suárezen taldea.
Eta ja, urrengo pausua izango da konstituzio bat egitea. Eta Suarezek oso garbi zeukan konstituzio hori konsensuatu izan behar zuela. Bueno, ikusiko duzue konstituzioari buruz informazio asko dagoela, baina eske egin behar dugu testu iruzkin bat honi buruz. Orduan hemen dauzkazue informazio anitzak horri buruz. Bueno, alde batetik testu ingurua. Esan dugu diktadura amaieran, eta Juan Carlos lehenaren erregaliaren hasieran, gizartean mobilizazioko garaia zela, Arias Navarro ondoren ja Suarez gobernuan zegoela, oposizioarekiko elkarrizketa eta hurbilketa prozesu bat hasi zela, partidu politiko anitzak sortu zirela, dena legalizatu zirela, baita PCE, naiz eta hasiera batean ez izan, eta hauteskunde horietan UCDek irabazi zuela. Aldarrikapen autonomikoak errekonozituko dira, hau da, posible izango da autonomiak sortzea ondoren. Momentu honetan petroleoaren krisiak eragin handia izango du, eta estatua antolatuko da udalerri, probintzi eta entidade autonomoetan. Bueno, hori jakinda ikusiko dugu pizkatxo bat nola egin zen. Bueno, Suarezek maiorian nahikoa zeukan bera bakarrik konstituzioa egiteko, baina iruditu zitzaion konpromesuzko gauza bat izan behar zula. Horregatik ireki zuen eta taldea konstituzioa egiteko nahiko heterogeneo izan zen. Etzien bakarrik UCDko kideak, horiek gehiagenak ziren, baina beste partidu politikoko jendea bazegoen ere. Konkretuki, egongo dira UCDko 3 pertsona, PSOEko bat, PCEko bat, AP, hau da, gaur egungo PPren aurrekoa bat, eta baita nazionalista bat. Nazionalista kasu honetan katalan bat. Kataluniak populazio gehiago duelako. Honek provokatu zuen EAJaren haserrea. Eta gero ikusiko dugu zera gina izan zuen konstituzioa bozkatu zenean. Bueno, orduan, konstituzioa gorteetan eztabaidatu, moldatu eta azkenian onartua izan zen, eta erreferendumrako aurkeztu zen, abenduaren 6an, urte berean, 1978an, eta erregeak ja proklamatu zuen 1978ko abenduaren 27an. Bueno, zeintzu dira konstituzio honetako ezaugarriak. Estatua definitzeko, alde batetik subiratu nazionala da, zuzenbideko estatu sozial eta demokratikoa da, eta monarkia parlamentarioa dauka, botereak banatuta daukagu betearazlea, hau da, betearazlean errekonozitzen da errege estatu buru bezala, baino errepresentazio papera besterik ez dauka. Konstituzioak mugatu egiten du bere rola. Eta gero dago presidentea. Presidentea da normalean botu gehien lortzen duen partiduaren burua. Eta 4 urte dena ondo baldin badijoa, 4 urterako aukeratzen da. Eta berak izendatzen du ministroen konseilua gobernatzeko. Legegilea bi ganbaren eskuetan dago. Alde batetik daukagu kongresua, demokratikoki eta proportzionalki aukeratuta hauteskundeetan, horiek dira legeak egiten dituztenak hasiera batean eta presidente izendatzen dutenak, eta gero dago senatua edo goi ganbara. Eta horretan daude 4 senatari probintzi bakoitzeko. Eta gero judiziala daukagu, hau da aske eta independientea, eta tribunal nagusiak dira auzitegi gorena, auzitegi nazionala eta auzitegi konstituzionala. Bueno, honekin jarraituz, konstituzio honetan errekonozitzen dira baita hiritarren eskubideak. 3 motakoa dauzkagu. Alde batetik gizabanakoak, hau da pertsona izateagatik dauzkagun eskubideak, hau da berdintasuna, iritzi emateko aukera, manifestazioetan parte hartzeko aukera, hezkuntza, etxe bizitzaren bortxezintasuna, posta bortxezintasuna, eta abar. Gero, eskubide politiko eta sozialei dagokionez, elkartzeko eskubidea, manifestazioak egiteko eskubidea, partidu politikoak sortzeko eskubidea, eta baita sindikatuetan parte hartzeko eskubidea. Eta gero daukagu, herritarren eskubide eta bete beharrak, eta horretan sartzen dira, servizio militarra egin beharra, ja gero desagertu zenez geroztik ja ez dago, gero ogasunari ordaindu beharra, jabego pribatua, lan egitea, eta ingurumena zaindu eta gozatzeko aukera. Gero, nola antolatzen da estatua? Estatuan izan dugun bezala, errekonozitzen dira,
entidade autonomoak. Eta agertzen dira alde batetik lurralde historikoa direnak, hau da Euskal Herria edo Kataluniako kasuak, ja aspaldidanik izan dutela autonomia, eta baita aukera ematen da sortzeko beste autonomiak, mugakidek diren probintzien artean eta ezaugarri amankomunak dituztenak. Orduan, autonomiarako bi bide egongo dira, bat azkarra, lurralde historikoentzako, horiek estatutuak erdi egindak edo erabat eginda zituztelako, eta gero beste bat motelago, beste entidade berrientzat. Estatuaren atribuzioak hasiera batean zabalak dira, eskubideak bestu, nazionalitateak, migrazioak, kanpo harremanak, nazioarteko harremanak, armada, gizarte segurantza, referendumak antolatzeko, baino gero denborakin eta autonomiak egiten direnean hauetako elementu batzuk pasatuko dira autonomietara. Bueno, beste ezaugarriak. Alde batetik, zer esaten digu Elizari buruz? Estatu ez da konfesionala, ez dago erlijio ofiziala. Era guztietan errekonozitzen da, Espainiako tradizioa dela, erlijio katolikoa izatea. Baino, inor ez du beharrik erlijio hori praktikatzeko. Eta inor ez da diskriminatzen ez praktikatzeagatik. Gero, ekonomia eta ogasunari dagokionez, herritar guztiek zergak ordaindu behar dituzte, euren kapazitateen arabera, gobernuak urtero aurkeztu behar ditu aurrekontuak, eta jabego pribatu eta ekintza pribatuak errekonozitzen dira, baino behar baten aurrean estatuak esku hartze izan dezake alakoetan. Gero, armadari dagokionez, esan dugu erregea da burua, 3 armadetako burua, eta hasiera batean derrigorrezko zerbitzu militarra zegoen, ja gaur egun ez dagoela. Eta hezkuntza eta kulturarekin lotuta daukagu, hizkuntzaena gaztelania dela, Espainiako hizkuntza ofiziala. Orduan, egiten badegu balorapen bat, alde batetik, ideologiaren aldetik esan dezakegu konstituzio progresibo, demokratiko eta gainera konsenso batua dela. Hau da, partidu politiko desberdinetako kideek adostu zutelako. Iraupenari dagokionez, 1978tik aurrera, egonda indarrean eta gaur egunean jarraitzen du. Ondorioetan aipa dezakegu autonomiak egoteak suposatu duela Espainiako mapa beste era batean antolatzea, eta azkenik bere balio historikoa, hiritarren gehiengo bat luze batek onartu zuen, baino Euskal Herrian izan ezik, Euskal Herrian bi aukera diferente egon ziren, alde batetik moderatuena, hau da EAJ-rena, horiek erabaki zuten abstentzioa, eta aldiz eta inguruko jendea, hau da HB bere garaian, esan zuten ezetz. Regimen demokratiko da, eta regimen demokratiko hortarako marko izango da, ez da konstituzio radikala, kontutan hartuko dute erredaktatzeko 1958ko hiritarren eskubideetako aldarrikapena, eta, gogorra da, eta erreformak egitea ez da erresa, baina, posible da, eta aspektu batzuk egia esan daia modifikatu egin dira. Honen ondoren hauteskunde berriak egon ziren, eta deitu diogu garai honi krisi eta errekuperazioa, 1979 egongo dira hauteskundea berriro, eta berriro ere Suarezek irabaziko du bere taldearekin. Orduan, hemen momentu honetan eskuindarrak oso mugituak ibiliko dira, eta bi momentuetan arazoak sortuko dituzte. Bada galaxia operazioarekin, eta bestea da 23F. 23F konkretuki Suarez gobernua utzi nahi zuela, bere partiduko beste ekide bati pasatzen ari ziola gobernuko presidentzia, justu sesio horretan sartu ziren Guardia Zibilak, izan zuten kongresua erde sekuestratua, eta bazirudien atzetikan estatu kolpe bat zegoela, baino ez zuen arrakastarik izan zorionez. Nazionalismoei dagokionez, katalana martxan jarriko da berehala, Euskadikoari kostatuko zaio zertxobai gehiago, baina baita jarriko da martxan, eta gero besteak hasiko dira progresiboki onartuak izaten. Eta Europako integrazioari buruz, interesa zegoen Europako elkarte ekonomikoan sartzen
sartzeko, baino hortarako eskatzen zieten lehenago NATOko kideak izan behar zutela. Horrek suposatu zuen, Suarezen gobernuak eman zituen lehenengo pausuak NATOn sartzeko, eta hor topo egin zuten PSOErekin oso kontrakoa zela, eta eskatzen zuela referendum bat, eta gero ikusiko dugu zer gertatu zen referendum famatu horrekin. Eta azkenik, egongo da beste hauteskunde batetako deialdia, 1982an, eta hauteskunde horietan sozialistek irabaziko dute. Bueno, gure gaia Espainiari dagokionez hor burkatuko zen. Baina, hemen dizkizu eta hainbat puntu gutxi batzuk, jakiteko zeintzu ziren, sozialistek topatu zituzten gauza batzuk eta egindako gauza batzuk, ez? Alde batetik, ekonomian arazoak izan zituzten, oso bolada larria izan zelako, eta hartu zituzten hainbat erabaki, ez ziren popularrak izan. Eta izan zituzten sindikatuak, baita euren sindikatuak kontra, eta abar. Baina, gero badirudi, funtzionatu egin zuela. Baina, batez ere, industria handien desmantelatzea, suposatu zuen, langabetuen kopuru izugarriak eta oso egoera larria. NATOari buruz oso jarrera kurioso izan zuten. Suarezen bitartean, haiek esaten zuten ezetz, baina jarraitu nahi zuten Europar Batasunean sartzen. Europako ekonomia elkartean sartzen, barkatu. Eta hortarako nola eskatzen zieten partekide izatea, ordun erabaki zuten sartu behar zutela. Ordun aldatu zuten euren propaganda eta hori bai, egin zuten komentatutako referenduma, baina kasu honetan, referendum horretan, haiek eskatu zuten baiezkoa NATOren sartzearen alde. Eta azkenik lortu zuten sartzea, baina 1986an. Gero egongo da beste momentu oso kurioso bat, 1982, Olimpiadekin, eta Expo, Sevillan, eta bar, baina hori ez dugu ikusiko. Orain ikusiko dugu transizio Euskal Herrian. Hau bai sartzen dela. Orduan, estatutu horretik, gora ezazue bi joera zeudela, alde batetik erradikala, etakin, etaren inguruko taldeekin, eta gero moderatua autonomiaren alde, eta momentu horretan hori izango da EAJak bideratutako opzioa. Eta oso aktibo egon zen momentu honetan, konstituzioa aprobatu bezain pronto preautonomia egoera baten aurkitzen dira, gero, konstituzioko referenduna egin zenian, esan dugun bezala, erradikalek esan zuten ezetz eta moderatuek EAJ abstentzioaren alde agertu zen, baina, konstituzioa aurrera juntzen, eta horri esker, aukera izango dute estatutua egiteko. Estatutua, 1979an. Orduan, estatutu horretan, autonomia ematen zaie Espainiako estatu barruan. 3 lurralde historikoentzako, hau da, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiarentzat. Nafarroa ez da sartzen, eta baina utziko dute sarrera irekita eta baita Nafarrek ere. Erakunde demokratikoki aukeratuak izango dira, eta 3 izango dira, Eusko Legebiltzarra, botere legegilea, Eusko Jaurlaritza, botere betearazlea, eta auzitegiek izango dute botere judiziala. Denborakin transferentziak lortzen joango dira, eta euskera agertzen da hizkuntza koofiziala bezala. Orduan behin Euskadiko autonomia erkidegoa sortu ondoren, Garaikoetxea izan zen izendatua lehendakari bezala, hauteskunde autonomikoak egin zirenean, PNV edo EAJak irabazi zuen, eta lurralde historikoen legea aprobatu zen, eta lege hori zen Madril eta Eusko Jaurlaritzaren arteko harremanak erregulatzeko legea. Hau da gaia.